Egunon, atorren aste artean, jaurlaritzak aurkeztu egingo ditu 2000 eta malaurako aurrekontuak. Eta esan egingo digute aurrekontu sozialak direla, sozialenak direla. Baez, ez? da egia izango. Hain zuzen hori aurrekontu horiek oinarrian daukaten ikuspuntua ez dalako bat ere soziala. Ikusi egiten baldin badugu zer egin duten orain arte eta zer egiten ari diren esate baterako zerga politikan, ikusten dugu uko egin diotela sakoneko erreforma bat egiteari eta bere horretan mantentzen dutela alde zaurretiko politika. Hau da, ez dago progresibitaterik, ez dira e, ordaintzen ari diru gehien dokatenak, eta zama handiena gelditzen da betikoen lepo. Beraz, alde horretatik sumatzen dugu, eta ia seguro gaude, aurrekontu hauek izango direla igazkoen antzekoak, oso antzekoak. Eta horrek zer esan nahi du, Ba, horrek esan nahi du, lehenik eta behin lehenetzi egingo direla ba, batzuen interesak eta besteenak albo batera itziko direla. Baliteke diru apur bat gehiago egotea zenbait arlotan, eskuntzan, osasungintzan eta zerbitzu sozialetan. Baina lehen minus amarretik abiatzen baginen, oren helduko gara gehienez minus sortzira. Hau da, beste behin ere ikusiko dugu nola emango den milaka milioi eta milaka esaten ari naiz trenbide bat egiteko, eta amazazpi milioi eskaz esate baterako ba, premina larrian daudenei emateko. Beraz, aldorretatik horretatik guk kritikatu egingo ditugu aurrekontu hauek, baina aldi berean ere gure ekarpena egin nahi dugu. Guk ekarriko ditugu proposamen zehatzak, gure ekarpen zehatzak ekarriko ditugu, bai diru sarrerei begira eta bai gaztuei begira. Eta hori izango da, hain zuzen ere, erantzukin zuen bat daukagulako. Gu gara oposizioko lehenengo indarra. Eta gauzak nola dauden ikusita, ematen du ere oposizioko indar bakarra ere bagarela. Gero arte.